Barbantxo. Baina Barbantxo, Baskaria prestatzen ari zenean, Eltxo barrura erori zen. Hartu eta astoaren belarra sartuta, mendira joan zen. Bidean mutilatxo topatu zituen. Begira zein asto traketxa. Hil egiten badu jateko? Haiek astoa bakarrik zijoala pentsatu zuten. Agur, Bildu! Esan agur kamarari! Tenso, Orain piztu. eta gaur egingo aurkeztuko dizuegu gure Batekin egiten duteko. Berdina gertatzen zaio ikusten dituzte lapur batzuk eta lapurei botatzen etxetik kanpo botatzen dute ospitalak ematen eta Horretan, egin dugu kutxarabakoaren proiektua, euskarakoa, plastikakoa eta teknologiakoa. Teknologia, kutxa hau ekarri behar genuen gure etxetik eta moztu behar genuen gara eta klasean jarri genuen titula papera eta hor manastu genuen gauza. Baina deseatzen ginen eta gero paper guztiak banatu genuen eta paperik ez zeukanak. Libre dugu bideoa. Hartu ditugu bidalitako bideoak eta audioak eta ipuin formatibo. Haiek lagunetzak izan dira ipuinen, ipuina dena kontatu dute eta bideo montatu dugu eta espero dugu gustuko izatea bideo. Zakurra eta katua. Baserrietako astoa oso zaharra zen. Ezin zuen erikiti, egun batez esan zion mokoreak nagusiari. asto hori zahartu egin da, ez du ezetarako balio, hil ez ez. Baina hor manazten badute, non dago eskua? Eskua marrazten. Hemen dago marraztu, hemen dago papera. Eta grabatzen genuen hemendik zulo Deitzen da ipuina Barbantxo, da mutil txiki bat, bere ama bat. Aurkitzen dute katu bat, jar bat eta